Arratsalde on danori. Hoy, mira, creía que había empezado un poquito antes y claro que he empezado, pero con el micro apagado. Tengo que hacer algo con este micro, Vicente. No sé lo que es, o poner un icono así de grande para que lo vea, porque si no empiezo ya esta retransmisión y empiezo hablando solo. Y bueno, pues lo que estaba diciendo, nada, había empezado ahora mismo. Arratsaldeon a todos los que habéis, a todos los que estáis entrando. Un montón de gente desde, como he estado comentando, desde Santurtzi, desde Lucena, desde Madrid, desde Bilbo, con sol y nubes, 20 graditos, aquí también 19 graditos y ahora mismo un sol precioso desde el Hospitalet, que me imagino que era Hospitalet de Llobregat, no del Infant, Ermutik, noski, Sabadelletik, Barcelonara, bona tarda. Buenas tardes. Y aquí esperando a la de Toro. Ya me gustaría ponerlo, ya me gustaría ponerlo. Os voy a decir que justo cuando me estaba acercando hasta Albert Center ha salido una garza imperial que creo que no ha quedado grabada en el directo, pero una garza imperial chulísima que ha pasado justo delante del observatorio. No es un ave toro, pero por lo menos era una garza imperial que intentaremos a ver si hoy también pues podemos verla, ¿no? Saludos también desde la Albufera, que no sé de qué albufera se refiere. Desde la Albufera, porque hay varias albuferas en Valencia, en Mallorca. También nos siguen de todos los puntos de Euskal Herria, de Galiza, por supuesto, desde Allariz, como no, desde Ourense. Y aquí, bueno, no es una garza imperial, pero una garza real para empezar este pequeño paseo que solemos dar por estas marismas de Gautegiz Arteaga, en la Reserva la Biosfera de Urdaibai. Y mira esta bonita imagen de la garza real con la cigüeñuela y la focha en el mismo plano. Esta tarde apacible. Y hasta Burgos también, la albufera de Valencia, vale. Perfecto, gracias Jordi. Y desde el Valle de Arlanza también, desde Burgos. Aupa Chantal, que antes... La verdad, joder, se está haciendo una pandilla súper chula, ¿eh? Ya os digo que sí que Sare eta Marta, zorionak zuen lehenengo paseogaitik. Hoy, mira, no sé, están con nosotros también Sare y Marta, que hace poco fueron sus cumpleaños, que le felicitamos desde aquí. Y bueno, pues hoy, mira, pues esta niña ha tenido su primer paseo después de 40 y pico días. Igual que todos los chavales y todas las chavalas que hoy han podido salir por primera vez a dar un paseo, que la verdad se ha dicha que en el lugar donde vivimos también, en el lugar donde vivimos aquí en Arteaga, un pueblito pequeño, pero no sabéis la alegría que daba pues poder ver esos niños paseando, por supuesto con sus padres, con sus madres, y el poder ver caras nuevas, ¿no? Aunque estemos en casa, por lo menos una ilusión que han tenido hoy y que hemos tenido todos, ¿no? Diría yo. Aquí nos estáis mandando las fotos de la garza imperial, que yo la he visto, ¿eh? Pero ahora esta no es una garza imperial, ¿eh? Esta es una garza real. A ver, Viladecansetik, bona tarda. Viladecans City. Bueno, como veis, Una pandilla, como nos decís, terrible, que nos seguís día a día para hacer este pequeño recorrido, este paseíto virtual, por supuesto. Espero que ya dentro de poco también vayan pasando los días, esta desescalada que se está hablando, y dentro de poco pues podamos tener la oportunidad de vernos, pero cara a cara, aunque sea a 2 metros, pero cara a cara, y que podáis visitarnos aquí en el Urdaibai Bird Center. Agurrak bai danori, y también aquí nos mandan un saludo muy especial también, por supuesto, para toda la gente de Guernica. Hoy día muy especial para todos los que vivimos aquí en la Reserva de la Biosfera de Urdaibai. Un día muy emotivo, sobre todo para la gente de Guernica, pero bueno, yo diría que para todo el País Vasco y para todo Urdaibai, porque hace 83 años, como sabéis, pues fue hoy mismo se conmemora el aniversario del bombardeo de Guernica, y me comentan aquí desde Chile, me están comentando que dé un saludo muy especial a todo Guernica por el día que es hoy, 26 de abril, 83 aniversario del bombardeo de Guernica. Ha habido un montón de gente que nos ha mandado un montón de cosas, un montón de fotos y demás. Hemos intentado, que nos han comentado, a ver si podíamos poner el micrófono más alto para ver si desde esta marisma se oían esas sirenas, ¿no? Esas sirenas que hace 83 años, a las 3:45 de la tarde, daban aviso de esos pájaros, ¿no? De esos pájaros metálicos que se acercaban por todo lo que es el estuario, por toda esta zona, volando a baja altura. Esos pájaros, diría que pajarracos, que entraban por el mar, que entraban por la costa, y desde estas zonas de Busturia empezaban a bajar, dirigiéndose a 3-4 kilómetros de aquí, a Guernica, a soltar esas bombas, ¿no? Ese fatídico día del 26 de abril, que estamos celebrándolo hoy. Me han mandado fotos, ¿no? Me decían, mira, os voy a enseñar, y son fotos reales de ese día, para que veáis los pájaros, que fue la Legión Cóndor, ahí veis, soltando todo ese racimo de bombas incendiarias que cayeron sobre esta reserva de la biosfera, ¿no? Algunas de ellas también incluso en nuestro municipio y sobre todo en Guernica. En Guernica, en esas imágenes que hemos visto ya la mañana de esa iglesia de Andramari, que ahora mismo las aves se están recuperando otra vez, intentando hacer allí sus nidos. Esa iglesia que se ha mantenido intacta desde ese bombardeo también que hubo en Guernica. Y un abrazo para toda la gente de Guernica y bueno, yo creo que para todo el País Vasco, que todos, poco más o menos, hemos tenido algún familiar que nos ha contado vivencias de ese día, de ese horrible día del 26 de abril del 37, de 1937. Un día que no lo tenemos para olvidar. Nos han comentado que pusiéramos el micrófono a ver si se oían las sirenas. No se han oído. Yo desde casa, que vivo a 100 metros, he podido oírlas, pero desde el micrófono no las hemos podido oír. O sea que Y aquí, por lo demás, en esta primavera, con todas esas historias que tenemos, ¿no?, que no se olvidan, ahí están, guardadas en la memoria, y que creo que no deberíamos de olvidarlas, sobre todo para que no vuelvan a pasar, ¿no? Aquí, hoy, en este paisaje tranquilo, Y olvidados ya de ese día. Comentaros que, bueno, hoy también tengo alguna noticia que también nos habéis comentado estos días, algún día de estos también nos habéis comentado, a ver si por aquí no solemos ver las... Mira, sí, mira, nos han comentado lo de la paloma, ¿no? Que hemos comentado hoy a la mañana la paloma esta de Picasso. Aquí está. Es esta, símbolo ahora mismo de la paz, esta paloma cubista, que ahora incluso se han puesto colores, y es un símbolo precioso de esa insensatez, ¿no?, que ocurrió en esa época. Y como antes hemos dicho, pues las aves están en todo, ¿no? A cualquier sitio que nos acerquemos, a cualquier conversación, a cualquier historia que contemos, siempre hay alguna ave entre medio, ¿no? Y aquí, por ejemplo, también, pues esta preciosa paloma coloreada en estos momentos de este cuadro, ¿no?, de Picasso, que ahora mismo está en el Reina Sofía, y aquí al fondo vemos esa la paloma de la paz oscura, con ese grito al cielo, ¿no?, de la barbarie que ocurrió ese día. Pero bueno, no lo olvidamos y ahí queda en la memoria de todos nosotros, ¿no? Sobre todo para que no pueda ocurrir otra vez. Por lo que estáis mandando un montón, tanto por el chat del YouTube como por el chat del vídeo, hoy del directo, un montón de saludos a Guernica. Y bueno, y comentaros lo que estaba diciendo, que pasando ya el tema de las aves y de este lugar, que es la Reserva Biosfera de Urdaibai. El otro día me preguntabais a ver si por aquí pasaban aguilillas calzadas o águilas calzadas, arrano chiquía. Pues bueno, por fin, hoy, cuando he estado viniendo hacia aquí, he podido sacarle foto a un águila calzada. Y bueno, yo las fotos que saco son las que saco, Yo enseño una de las fotos que he sacado ahora hace nada, diría que media hora, no, más que media hora, 3/4 de hora. Esta águila calzada que estaba, bueno, lejos no, lejísimos. Pero bueno, con la cámara pues le he podido sacar, por ejemplo, una silueta y se puede ver aquí que es una águila calzada de fase clara. Que ha pasado sobre el centro, justo cuando estaba llegando, porque bueno, hasta hace poco yo, como quien dice, he estado viviendo en el centro, pero ahora ya me estoy acercando a mi casa, que está a 100 metros, no mucho más. Y casualidad, pues hemos podido ver esta águila calzada. Aquí Felipe, jo, nos manda una foto mucho más bonita, pero también una calzada en fase clara, ya que pues esta especie de rapaz, podemos ver en unos morfos totalmente distintos, unas que son por debajo, que a veces casi nos hacen confundir con un águila pescadora por los colores, Ya que, pues, hombre, no es lo mismo, pero incluso hay mucha gente que los solemos confundir. Como vamos a ver si encuentro alguna parecida. Y bueno, también comentaros que hay una cámara en directo que hoy nos habéis mandado el link, y ayer también, de un nido de águila calzada, una creo que está en el Sports, en Tarragona, creo que es Tarragona, si no me confundo, en el Sports, en el Parque Natural dels Ports, que hay una cámara en directo de un águila calzada que está incubando en estos momentos, creo, si no me equivoco. Pero si alguien nos podría mandar el link de ese directo también. Besarkada handi bat abaltzisketara arte. Un abrazo hasta Baltzisketa. Y aquí, mira, he dicho que, bueno, se puede confundir, pero esta es un águila pescadora que hoy también nos han comentado que se ha visto alguna. Euskeraz águila calzada, bai, parkatu, en euskera. Águila calzada es arrano txikia. En inglés, booted eagle. En... Uy, ahora, espera, tengo que llegar al catalán y al galego. Pero enseguida os digo. Y ahora se están oyendo milanos en el micrófono. Estos días de hoy hay un montón de milà negre. La águila calzada en catalá y águila calzada en galego. Pero esta que está aquí no, ¿eh? Esta que os he puesto aquí es un poco para que veáis la diferencia entre una águila pescadora, que podéis ver ahí, que es blanca también por debajo, y esta águila calzada es distinta, ¿eh? Esta tiene como más negro y tal. Y ahí podéis ver cómo nos manda en Aldeaquemada esas águilas calzadas. Águila caudal, galegos. Jo, eskerrik asko a xente. Moitas grazas. Voy a cambiar de guía, porque esta guía me pone unos nombres en galego que son distintos. Que me imagino que es lo que ocurrirá también muchas veces, pues con los nombres en euskera también, ¿no? Que tenemos muchísimos nombres en euskera y Joder, Puri, muchísimas gracias. Desde Sevilla, que me dice que no tienen feria, pero que tienen este directo. Joder, qué gozada. El que podéis pensar así. No, no lo voy a tirar a xente. Esas águilas calzadas que han estado volando, muchas veces me suelo acercar hasta lo que es esta mole de caliza que tenemos aquí, que es Ereñozar, con la ermita de San Miguel al fondo, en la cumbre, y es un lugar, buah, especial para poder ver aves rapaces. Y con esta cámara muchas veces nos acercamos y se pueden observar esas aves rapaces. Normal, ah, mira, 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 a ver, a ver, a ver, ah, no, a ver, espera, espera. Buah, es que me suelo emocionar enseguida, pero creo que eran A ver, aquí hay algunas volando, pero también hay golondrinas y según la lejanía en la que están, pues podemos confundir, pero no. Mira, gracias, Vidal. Este es el vídeo que tiene desde la SEO. Buah, y me preguntan a ver cómo son las nubes que hay ahora. Pues me vais a matar, porque yo normalmente suelo comentaros el parte que nos manda nuestro compañero, pero yo creo que estos ya... Esta mañana hemos tenido unos stratus nebulosus, que eran nieblas, pero estos ya no son stratus nebulosus, yo ya diría que son ya stratocumulus stratiformis. O sea, ya es una capa. Y bueno, y hemos estado viendo antes que ya se estaban creando también unas nubes de evolución desde el sur, como todos estos días. Es verdad, Conchi. Como todos estos días se están creando nubes de evolución, unos cumulonimbos preciosos, pero que bueno, donde tiran tela marinera. Y mira, hablando de culebrera, Felipe, era lo que os iba a comentar, que en estas laderas de estos montes, de monte de Ereñozar, Conocemos desde hace muchos años que las águilas culebreras nidifican aquí. ¿Y por qué el milano sobrevuela las carreteras ahí? Pues seguramente porque encuentra comida. Comida que se refiere a todos esos animales que atropellamos con el coche, ¿no? Incluso muchas veces cuando se va por la autopista o por la autovía, pues podéis ver los milanos que casi casi se nos echan casi hasta el parabrisas, ¿no? Incluso se los atropella un montón. Águila real, mira, eso sí que nos voy a enseñar. Yo creo que desde aquí, ni la imperial, por supuesto. Aunque se ha dejado ver alguna vez, ¿eh? Así de una pasadita y tal. Muchísimas gracias a Vidal por mandarnos el link. Y estoy un poco escudriñando todo lo que son las laderas, porque muchas veces se ven las rapaces o estas laderas de este monte. Incluso aquí como rapaces ahora mismo tenemos en estas zonas criando al abejero. A la culebrera. Pero cuando digo criando, bueno, no creéis que 40 parejas, ¿eh? Hay veces que también se puede ver el alimoche por estas zonas. Bueno, a las mañanas prácticamente todos los días se ven a los buitres leonados. Jo. Estas zonas, pero que quedan muy lejos. Estos encinares que movéis sobre moles de caliza. Y me suele gustar también hacer, pues, un viajecito por estos contornos, por si se ve alguna rapaz que ha habido días que hemos podido ver buitres, porque estamos viendo siempre, mirando muchas veces, se nos va la vista a la laguna, ¿no? A las aves acuáticas, pero por encima, ¡buah! Se va a ver un montón. Mira, vamos a pararnos con las acuáticas un poquito. Mirar cómo estaba hoy a la mañana y cómo está ahora el islote de las espátulas. Ahora está precioso. Pero no solo espátulas, hoy a la mañana había más cosillas y ahora también hay algunas infiltradas, un par de ellas, aquí, que son esas garcetas comunes, esos martinet blancs, esas garzas blancas. Lertxuntxo txikiak, Little Egret. Y mira, algo que os voy a comentar, que nuestro colega Vicente os ha puesto, en marcha, lo ha puesto de una manera súper sencilla aquí en el directo. Si se quiere pasar de la cámara del directo este de la marisma a la cámara del comedero que está en el tejado del centro, ahora mismo es súper sencillo, solo hay que pincharlo y ya está, y podéis estar viendo una cosa como la otra. Yo en este momento no tengo ese problema porque tengo un montón de pantallas aquí, que bueno, os mandaría una foto ahora para que veáis lo surtido de pantallas que estoy. Y en una de ellas estoy viendo el comedero y cada vez que veo algo, que se me suele escapar mucho, pero os lo pondré directamente. Estas espátulas, 10 espátulas en este momento. Que podéis ver aquí, junto a dos garcetas comunes, esta que está en la mitad y otra que está aquí a la izquierda. Esta mañana ha habido también un poco más de espátulas, había unas 15 o así, y entre ellas había garcillas bueyeras, no garcetas, pero bueno. Arrano txikia, bai, piropio. Y qué suerte que tenéis en Toledo. Otro lugar también, en Toledo he estado, pero otro lugar chulísimo para poder ver imperiales, y os aconsejo, son las lagunas del Oso, en Ávila, no las lagunas en especial, ¿no? Pero cerca, en el Oso, en la comarca de la Moraña, en Ávila, donde es muy, no voy a decir muy fácil, pero es posible, muy posible ver a la imperial y de paso además gozar con todas las aves que hay en esa laguna, en la del Oso, ¿no? Que además también tiene una cámara en directo que es una gozada, con, además, no sé cómo la tienen ahora mismo, pero está con infrarrojos a la noche. Y aquí podemos ver un par de fochas. Pues igual tiene descendencia Felipe, de Bilbao. Un par de fochas con estos dos ánades reales y el porrón europeo. Murgillari arrunta. El morel caproig, perdón, que está aquí en mano izquierda. Y el pato chupón, en galego. Bueno, comentaros también que os suelo enseñar. ¿Ves? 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 Ya decía yo que Felipe tiene algo de bilbaíno, ¿eh? Igual no, ¿eh? Aquí podéis ver este cormorán que nos está acompañando prácticamente todos los días. Este cormorán joven, ya que hasta la semana pasada, prácticamente, hasta hace semana y algo, pues teníamos aquí esos cormoranes adultos con ya plumajes nupciales, pero claro, al tener plumajes nupciales, pues estaban a lo que están. Y cogieron vuelo hacia el norte, hacia sus zonas de cría y se nos largaron. Pero bueno, estos jovencillos que todavía, pues hasta el año que viene, pues sexualmente tampoco no son adultos, pues quizás se nos queden por aquí en las zonas de invernada, ¿no? Y por nosotros, bueno, un lujo el poder ver todos los días a este cormorán. Este cormorán precioso. Bueno, preciosas son todas las aves. María José, aquí, la más conocida, nos comenta que se ha enterado que ayer rompieron un nido de cigüeñas aquí. Y María José, pues sí, en la iglesia de Andramari de Guernica, que bien conoces, estaban empezando a criar, bueno, estaban empezando a hacer un nido, y ya me imagino que tendrán bastante prisilla, porque aquí en Arteaga ya están incubando, o sea que, uff, me imagino que tendrán prisa para poner los huevos, ¿no? Y pues se les ocurrió que había que limpiar el campanario de la iglesia y quitar ese nido incipiente de cigüeñas que había. Pero bueno, tampoco creo que se han salido con la suya, porque las cigüeñas han vuelto y están volviendo a meter material en el campanario de la iglesia de Guernica. Jo, qué menos que dejarles hacer el nido en esa iglesia tan emblemática, aparte de lo que es. La iglesia, ¿no? Pero es emblemática en Guernica, esa iglesia que aguantó también el bombardeo, ¿no? Y que fue testigo de ese día, como hace hoy 83 años, y que haya gente que todavía haga eso, ¿no? Bueno, tampoco con la hagan muy grande, no vaya a ser que luego empiecen a caer. Felipe, por favor, de pesado absolutamente no. ¿No sabes la ayuda que nos das también a los que llevamos el directo? De que cada vez que hablamos de una ave, ¡zac! Ahí aparece Felipe, Axente, Aldea Quemada, allí, ¡zac! Metiendo fotos que, buah, hacen que sea súper llevadero este directo. Mira, me parece muy bien, Alberto. Las fotos son como el saber, no ocupan lugar. Y te agradecemos un montón. Nos vamos a acercar al islote este para ver si hay algún ave, para poder verla de cerca. Porque me apetece enseñaros también una cosilla que una compañera de trabajo nos ha mandado hoy. Muchas veces cosas que tampoco conocemos, ¿no? Sobre las aves limícolas y sobre las aves que tienen el pico largo. Y que creo que os va a gustar. Pero primero, mira, por si acaso nos vamos a acercar para, como no, como lo hacemos todos los días, poder también disfrutar un poco más de cerca de estas aves, ¿no? De las aves que se nos ponen cerca, que aunque sean aves comunes, nos dejan unas imágenes chulísimas, como esta focha. Qué cuadro más bonito lo que estamos viendo ahora. Un cuadro en blanco y negro, con un ojo granate, color vino. Aquí está Albert. Este es el nido del Sports, que está en directo. A Felipe le falta el avetoro y el camachuelo, pero eso ya está hecho, ¿eh? Eso ya hemos quedado ya, que se nos va a acercar aquí y contrataremos al avetoro y al camachuelo para que se acerquen ese día. Oso ondo, María José. No hay aves comunes, son conocidas. Y esta, hasta hace bien poco, no era conocida en Urdaibai, ¿eh? Esta focha, que va con este plumaje. Bueno, un colega nuestro nos va a mandarnos una foto. Creo que hay sorpresa, no sé lo que es. Oh, acaba de poner el segundo huevo en la calzada, qué gozada. Aupa Vicente, a ver, a ver. Que nos enseñas lo que estás viendo. Sé que hoy está siendo, en la zona donde vive Vicente, muy cerca de aquí, en Busturia, está siendo un día de sedimentación de aves chulísima. Que sí existe. Sí, estamos todos esperando a que Vicente nos suba la foto que nos ha dicho, pero... Buah. Sí, es verdad, Beatriz, parece que tiene terciopelo. Y este de aquí también, con este diseño, este de nada real. Y también parecen esas placas así que vienen como tejas, ¿no? Comenta Bárbara a ver qué es lo que le permite al pájaro cantar. Pues bueno, me imagino que aparte de su organismo, ¿no? De la tráquea y un poco, no sé. Aparte que lo del canto, pues al fin y al cabo es un, sí, digo yo, un medio de comunicación además que tienen, ¿no? Ay, Felipe, las aves marinas, y a nosotros también nos faltan. Y las tenemos muy cerca, solemos acercarnos, pero lo que ocurre es que... ¡Buah! Muy chula, Vicente. Buah, ahora sí que, Felipe, te están creciendo los dientes. Bueno, yo de paso os sigo enseñando. Sí, ese camachuelo que hoy a la mañana también. Lo hemos podido ver bueno, estos días lo estamos viendo todos los días. Aquí en la entrada del Urdaibai Bird Center hay unos sauces, hay un jardín con... Normalmente colocamos un montón de especies arbustivas y de árboles que puedan atraer a las aves. Y tenemos algunos sauces, ya que había antes, hay endrinos, hay espino blanco o espino albar, saucos, y bueno, se acercan a comer los brotes, es una pasada. Los camachuelos estos días están a tope. Y quería yo... Ya verás cuando te acerques aquí en diciembre y vayamos a las 5:30 de la tarde al observatorio de Urueta, que está aquí, a lo mismo del Urdaibai Bird Center, y cuando te aparezca el ave toro, ya verás qué subidón. Hay gente que no se lo cree, pero yo tengo algún amigo también, muy conocido, que un día se acercó y me decía, bah, eso del ave toro es un cuento. Le digo, ah, pues yo voy a verlo ahora, porque va a salir ahora a las 5:30, eran las 5. Me dijo, sí, pues bueno, me acerco contigo, pero es un cuento. Y fue casualidad llegar y le dije, mira, normalmente suele salir aquí a las 5:20, se pone por estos juncos, cruza ahí, ese charco de ahí, se pone cerca al carrizal y empieza a volar y ¡pum! Y se va al carrizal de enfrente. Y casualidad, ese día ocurrió eso. Como todos los días. Uy, algo está volando, mira, cómo mira hacia el cielo esta garza real, que estaba tranquilamente y de repente ha hecho ¡trac! Mira, está mirando para arriba. Vamos a mirar a ver si por casualidad hay alguna rapaz, porque para que mira así. ¡Ah! Y ahí está. Chan, chan. No era raro que mirara. Ahí, solo que la cámara no me da. ¡Ah! Qué pena. Pero bueno, hay una rapaz en el cielo. Ahora no se ve. Pero estaba mirando la garza real. Y siempre que los pájaros hacen, esa mirada hacia arriba, algo que hay por arriba. Y ha sido el caso de esta garza real, el Bernat Pescaire, el Lertxuna euskara, edo koartza euskara, garza zincenta en galego. Y ya os digo, pues ese día que vino ese amigo que era un poco escéptico con los avetoros, buah, me dijo, casi empiezo a llorar cuando vio no uno, sino dos, como nos dice también a Fau. Y hizo exactamente lo que yo comenté, porque todos los días prácticamente hacía el mismo recorrido. O sea que ya sabéis, en diciembre... Sí, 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 fotos de estas fijo. A 25 metros, Tampoco estamos hablando de 100 metros. Mira, mira, os voy a enseñar el carrizal donde suele salir. Aquí vemos el nido. Uep, perdón, perdón. Este carrizal que veis aquí, con estos bácaris y con estos aquí sobre todo, es que justo quedan detrás del poste este. Pero aquí, donde se ven estos iris y en este borde, ahí suele estar en invierno. Buah. Por supuesto, te vienes con tu mujer, Felipe, que invitada también está. Mira, y ahora estas cornejas chulísimas que se han plantado en el nido. Una gozada. Y antes de empezar en euskera, que nos queda muy poquito, nos vamos a acercar también, aunque sea rápido, rápido, espero no marearos, hasta el islote de los limícolas, a estas horas que está subiendo la marea. Dentro de una horita más o menos va a ser la pleamar, y ya se están acercando estos limícolas hasta nosotros. Aquí vemos un bilurico, vemos un andarríos, pero hasta que no se dé la vuelta, tiene pinta de andarríos chico, pero por si acaso. Aplausos, aplausos, no sé si hay, porque bueno, si no la gente que está en el observatorio igual te come. Pero hay días que en el observatorio suele haber bastante gente, y además es una gozada porque en ese observatorio, bueno, entra mucha gente, pero en ese observatorio siempre hay alguno que bueno, un saludo si nos oye, a Dani, que suele acercarse con... ¡Oh, qué gozada! Mira, la pantalla tiene ajustada en este momento Iker. Y bueno, pues suele haber un chico allí que le llamamos el avetorero. Hay muchos avetoreros aquí, en invierno, que solo exclusivamente se acercan a ver al avetoro. Y a la gente que se acerca es una gozada este avetorero, porque lleva un telescopio que mucha gente no lleva el telescopio y lo suele tener controlado. Y a todo el mundo que entra les comenta, oye, mira, si queréis ver el avetoro y tal, te acercas a su telescopio y ¡plá! Y lo ves allí, ¡pum! Perfecto. Aunque esté muy oscuro, porque una vez de haberlo controlado es fácil seguirlo. Mira qué bonitas imágenes ahora de todos estos correlimos comunes, Territ Variant, Pilro, a ver si no meto la pata, Pilro, ay, qué difícil es esa palabra, pero no me lo digáis. Lo tengo apuntado, por supuesto. Lo tengo que aprender. Pilro curlivico. Estos pequeños limícolas que están entre... Mira, qué gozada de grupo, qué bonito. Estos Calidris alpina shinsi. Estos correlimos comunes de la subespecie chinsi que han estado invernando en África y que ahora se dirigen, ¡buah!, súper lejos, hacia Islandia, Groenlandia, hacia esas zonas a criar. Arratsaldeon, Sarrikora. Y con estas imágenes, yo voy a seguir con la retransmisión, baina orain euskarara pasatuko dut. Voy a pasar a retransmitir en euskera. Mira, Virginia, buena idea. Oh, mira, está el islote lleno de limícolas de andarríos Ay, perdón, de archibes claros y de correlimos comunes. Eskerrik asko, moltes gràcies. Pep, ha sido un placer para nosotros también. Y por supuesto, los que sigáis con nosotros, pues seguís el recorrido en euskera. Y los demás, pues que gocedes de esta tarde i que gaudiu d'aquesta tarda de primavera. O sea que una abraçada per tots, una aperta a todos. Eta gu jarraituko dugu euskeraz. Eta arratsalde on, hemen jarraitzen dugu ibilbide honekin eta hartu dugun lekutik jarraituko dugu. Eta hemen, beitu, oso galdera ona, Mai. Maik galdetzen digu, ea zergatik dauden hegazti guztiak leku berdinerantz begira. Ontxe esango dutzuet. Lehenago hurbilduko gara eta ikusiko dugu. Ze gaur marea gorantza eta marea nahiko altua gainera, eta hegazti pilo bat hementxe gure artean. Eta danak, Maik esaten duen moduan, gutxi gora behera alde berdinera begiratzen. Oso ondo antolatuta gainera, eh? Gehienak haizeak zerikusi handia dauka. Normalean jartzen dira haizeari begira. Haizea ebakitzeko. Bai? Oraintxe momentuan haizea beraien buruetatik dator, hortxe ezkerreko partetik, eta holantxe jartzen dira. Hortxe ikusi dituzue, limikolak benetan, oso, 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 oso politxek dire. Eta eskerrik asko benetan, mil gracias. Muchas gracias. Muchas grazas. Jarraitzen gaituzuen danori. Azkenean talde oso, oso, oso polita da. Eta zer esanik ez, hemen agertzen dan taldea. Limikoloak, txikitxoenak, txirri arruntak, eta hemen handitxoagoak, hola zuriskak, kuliska zuriak. Eduki dut mikrofonoa jaitsita lehen. Eta hemen, behitxu ze polita. Bide batez, zenbatu egingo dugu hortxe bat, bi, hiru. 24. 25. Eta hortxe, erreka txindorra, kantari, entzun duzue. Beitu, 25. Iñigo, zenbatuko ditugu. Zentxoan sartzeko, eta gero jarraituko dugu ikusten. 25. Txirri arrunt. Ikusteko aukera izan dugu, hementxe bertan, Bai, hau, beitu, irlatxo hauek lehengo egunean komentatu genizuen, ez dakit, zeuek zeundeten edo, baina irla hauek da zenbat eta harik eta garbien hegazti gehiago ikusiko ditugu. Normalean gustatzen zaie deskantsatzeko eta atseden hartzeko eta holako irlak, baina garbi-garbi daudenak. Adibidez, ez zaie gustatzen landaredia askorekin dauden, landaredia askorekin dauden irlatxoak eta lekuak. Beti beraiek kapaz izan daitezenak ingurua kontrolatzeko. Eta horrelako leku batetik ikusten duzue, zelan denak lasai asko, lasai, lasai dauden. Eta hemen, bidaltzen dizkigu Ikerrek eta, nola leku batzutan eta hor Alfaron eta ikusi ditugu zikoinen habia itzelak, baina hemen Urdaibain kontrakoa gertatzen da. Ez dira taldezaleak behintzat, ez dira taldetan ibiltzen. Hemen bakoitzak, lurralde bat hartzen du eta beste guztiak uxatzen ditu gainera. Beraz, uff. Oso limikola talde polita. Eta lehen esan dudana, txirri arrunt hauek xintzi subespeziekoak dira eta subespezie honek habiak egiten ditu Islandia eta Groenlandian. Eta gainera negua Mauritanian pasatzen dute. Eta zergatik dakigun? Ikerketa pilo bat dagoz, baina guk hemen limikolak jarraitzeko estazio bat ere badaukagu, Paduran, eta hortxe, urte batetan gogoratzen dut harrapatu genuela horrelako kulis, oi, barkatu, txirri arrunt bat, eraztundu genuen, noski, eta zer gertatuko, eta handik urte batzutara enteratu ginen guk eraztundutako txirria, hemen Urdaibain, Mauritanian ikusi zutela. Saiatuko naiz erakusten zein zan. A ber. Calidris alpina, txintzi. A ber, holan argazki polit bat erakusten deutsuedan. Normalean gainera limikolen jarraipena egiteko gauez egiten da. Eta gauez izaten da nola, jarraitzen ditugun hegazti polita hauek, zuk horrek ikusten dituzuenak hor, ez pentsatu oso handia direnik, Erakutsiko dutzuet. Esku batetan zelako txikia diran, beitu. Hortxe. Txirri arrunta. Gure eskuetan hortxe ikusten dituzuen, taldean ikusten dituzuen hauek, horretxek dira txirri arruntak. Benetan hegazti politak. Eta oso interesgarria ze dituzten migrazioak eta, hegaztien artean eta liluragarrienetarikoa dira, bai. Saiatuko naz. A ber, itxaron, besterik erakusten dudan. Bai, a ber, segundo bat. Hementxe. Ontxe ikusiko dugu. Batan bat. Gure jarraipen egunetakoak. Ze guk hegazti hauek eraztuntzen ditugunean, beitu jartzen dizkiegu ere jarraipenak egiteko eraztunak, eta horiek gero ikusten dira beste leku batzutan. Bai. Ikusten dira, ikusi dituzte horrelakoak hegoalderantza komentatu dizuet, Mauritanian, baina iparrerantza ere. Eta hemen argazkian ikusten duzuena ia neguko, lumajearekin, baina irudietan ikusten dituzuenak beste lumaje batekin. Oso hegazti politak. Hemen ikusten duzue zelako argazki polita. Hemen gure eraztuna jarrita, beste egun batetan ikusitako txirri arruntak. Benetan, gainera oso aurpegi, ez dakit, beitu zelako aurpegi majoa daukaten, politana. Beitu, hortxe, txirri arrunta, bere mokoarekin. Elegantia benetan. Hortxe, irudietan ikusten duzuen. Ai, Carmele galdetzen du zelan ipintzen diren kamera biak aldi berean. Buf. Nik uste dut badagoela modu bat, baina hortxe kamararen ondoan egoten da, baina agian, a ber, itxaron, Begiratuko du gauzatxo bat. Bai, hor badaude, agian Vicentek igual lagundu dezake. Eta gainera orain, beitu, komentatzen ari dira beste kamerarena, eta jarriko dizuet nik, Bitxu, hor dago janlekua, topera, eta hor daude kaskabeltzak, txorru arruntak, arrak, eta txonta arrunta, baina arra ere, eta bueno, hor euren artean ere haserreak sortzen dira, baina hortxe ikusten duzue janlekuan txori txikiz beteta. Ontxe zazpirak joten. Eta hemen ikusten duzue janlekua topera. Hor txonta arra, txonta arrunt bat. Eta txorruak. Eta kaskabeltza. Lehen buztanikara zuria ikusteko aukera ere egon da. Arabaz oso beltza etortzen da. Guau. Eta jarri, pasatuko dut beste kamerara. Hor, txirri arruntaren kontuekin da ontxe. Hortxe ahate bat etorri da eta danak mugitu arazi ditu. Jarraituko dugu. Beitu zelako kuadrilla juntatu zaigun udaberriko arratsalde honetan. Txirri arruntak eta kuliska zuriak. Territ barian eta Pirlo kurligiko, honek txirri arruntak eta gamba berda biluriko claro kuliska zuriak, artxibebe claro, greenshank eta ingelesez dunlin. Oso oso irudi politek. Ontxe begitu ba. Ontxe ere daude txorruak edo berderoiak beitu. Nik errez daukat pasatzeko batetik bestera. Eta hortxe ikusten duzue bandejan. Ikusten dituzue hor txorruak, kaskabeltza ere, eta txorruen artean hor erdian dagoena, emea, dela esango nuke edo har gazte bat, baina ez emearen antza dauka, eta hiru har, kaskabeltza ere hortxe erdi erdian. Hau jalekuena. Bakizu aukera daukazuenean. Beitu, oin txonta arra iritsi da. Hortxe laranja kolorekua, burua urdinxka daukana, hortxe jaun da jabe egin da. Oso oso polite. Ta gu jarraituko dugu ibilbideagaz. Ze ontxe marea gora iristen ariko da. Bat, uste dut zazpi terdiak inguruan dala, 7:15 gutxitan edo. A ber, jantokian dauden bolatxoak galdetzen digute Irundik. Horiek dira, beitu, jarriko dut jantokikoa. Hitz egiten gabiltzan bitartean. Hortxe, hainbeste gustatzen zaizkienak dira gantz bolak. Eta gantzarekin edo koipearekin egiten dira. Atzo komentatu genuen holan oso oso errez egin daitezkeela, eta zuek, zuen harategian edo eskatzen baldin baduzue soberan daukaten, zeboa izaten da, gantza edo koipe hori. Gu normalean egiten duguna da normalean urtu gantz hori, eta urtuta dagoenean filtratu, eta ondoren, hortxe, nahi balduzue gorde edo berriz urtu zuen nahi duzuenean, eta nahastu egiten dira haziekin, pipekin, ekilore hazia, kakahueteak nahasten dira, urtuta dagoenean noski. Eta gero gogortzen utzi, eta gero jartzen da janlekuetan, eta zoratu egiten dira hegaztiak. Hortxe ikusi dituzue, txorruak, kaskabeltzak, txontak, danak saltzan, batzutan mika etortzen da, arabasosoak, buztanikara horia ere etorri da, egunotan, buztanikara zuriak, danetarik, txantxangorria, txinbo kaskabeltza, hortxe ibiltzen dira danak saltzan. Eta erreza da, eta gero Mike galdetzen digu ere, ea, sarea plastikozkoa hobeto, segun kakahueteak eta jartzeko, guk metalikoa hartzen dugu horrelako untxientzako eta erabiltzen diren horretakoa txikitxoena, ez handia. Eta baina plastikozkoa ere badago sare berde bat hor jardinerian da erabiltzen dela, eta horrekin ere oso ondo egin daitezke. Gainera bitu, erakutsiko dutzuet, atzo bertan bota zizkiguten irudi batzuk, baina horretarako kamera aldatu behar dut, eh? Beitu ontxe, amilotxa, etorri da hortxe. Txatxan, oin daude, kaskabeltzak amilotxa eta txorrua. Amilotx bi, hortxe bola horiek jaten. Hortxe ikusten da, atzez bat. Hor urdin urdina, oin beste bat, hortxe joan dira. Hortxe berriz ere, amilotxa, txorruaren onduan, hortxe, etengabe, oso oso kardiako. Ikusten duzu hortxe galtxoan, amilotxa, kaskabeltza, txorrua. Bai, gozo-gozoak nik uste dut eurentzako izango diala, guretzako, nik itxuste jango. Baina eurentzako bai. Gainera proteina piloa dituzte eta gantzak eta... Eta beitu, Aldatuko dut kameraz eta erakutsiko dizuet, ze bestetik hobeto erakusten dut, ba nola posible dan horrek janlekuak zuek zeuok egitea. Hemen, atzo lagun batek bidaldu ziguna, eta hemen ikusten duzue nik esaten dizuedan sarea kakahueteentzako, hau da horako sare berde bat jardinerian erabiltzen dana, baina oso maila txikikoa, Zentimetro erdi uste dut dauzkala, zentimetro erdiko maila da, eta hortxe kakahueteak sartuta. Gero erretilua, bandeja bat, behan saretxo batekin, moskitera antzeko bat, eta hortxe irundik honek, Irundi galdetu diguzuna, horrek bola horiek, horrek zebozko edo gantzezko bola horiek jartzen dizkiegunak. Batez ere negu garaian jartzen ditugu, baina aurton, konfinamentu egoera hau dela eta ez dela, luzatzen ari gara apurtxo bat, eta ondinok ikusten duzuen nola etortzen diran. Baina, beraiek aurkitzen dute behar duten janarie. Orain momentuan ez daukate inongo arazorik, neguan bai, neguan, itzela izaten da, neguan, egoten dira bete, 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 eta atzo ere erakutsi nizuen, da hemen lagun batek botatakoa, nola egoten dira neguan janlekuak, tarinak, tarin mordoa, hemen ikusten duzuez, karnabak edo jilgeruak be bai. Eta hemen galdetzen duzue, ea, amilotxa eta kaskabeltza antzerakoa diran, da ontxe erakutsiko zuet zelako antza daukien. Ontxe ikusiko dugu. A ber, ea topatzen dudazen biak batera, beitu bai. Suposatzen dut hemen argazki batetan, bai, biak ikusteko aukera emango deutsuet. Hemen ikusiko duzue, tatxan, kaskabeltza ezkerretara eta amilotxa eskumatara. Hau Jesus Marik galdetu digu ontxe. Kaskabeltza izenak esaten den moduan, beitu burua balbaltza, gero honek holako korbata baltz bat izaten da beharrak oso nabaria, eta emeak, suabetxo haua, eta amilotxa txikitxu haua, urdina, urdin kolorekoa, urdina eta horia be bai, baina burua urdin kolorekoa. Hau amilotxa eta kaskabeltza. Biak batera, oin, aparte ere, a ber, beste argazki baten, beitu hementxe hobeto igual, ikusten dira. Beitu, hemen, amilotxa, benetan polita dan hegaztia. Eta kaskabeltza, ikusten duzu gainera, kaskabeltza eraztunagaz. Eta gainera gauzatxo bat komentatu behar dutzu, eta ahaztu aurretik. Ze, ikusten duzu zelan honek eraztuna daukon, ezta? Gaur, bakizue zelan guk hegaztia pe bai jarraitzen dugu zan, eraztuna jartzen, eta hortxe, gure eraztunketa estazioan, agertu jaku hegazti bat. Ez, eta mai, zuen lasai, ze bustitzen badira, ez dira galtzen, kakahueteak eta, a ber, egun asko egiten baldute eta ez badatzue txoririk etorten eta azkenean komeni da nozipenean garbitzia eta berriak ipintzia. Baina bestelan, segun ze garaitan, bueno, ez da emongo denporarik ez da horitzeko ez. Jarraituko dugu bueltatxoarekin. Eta non lortu daitezkeen, beitu, bagabiltza hemen hainbat tratu egiten, baina orain momentuan, bai janlekuak eta bai janaria eta guk geuk hemen Urdaibai Bersenterreko dendan badekoguz, era askotako janlekuek eta, bitxu, oraintxe momentuan, jo, eske hau, uf, da, itzela da. Orain momentuan dagoz, kaskabeltza eta amilotxa, hortxe amilotx bat eta kaskabeltz bat janlekuan, hortxe ikusten duzu ez, ezta? Amilotxa ontxe joan da, eta kaskabeltza hor kakahuetien lekuan. Hori da, denbora guztian da horrela. Horrelan, eta bueno, esaten duguna zena, oin momentuan gure denda zarratuta dago, behintzat, abisatuko dugu, noiz zabaltzen dan. Hemen Urdaibai Bercenter bertan daukagun denda, baina badago denda bat zabalik, egunero egunero gainera oraintxe garai berezi honetan, ba, animalieri eta jatekoa emateko eta dagozena, zabalik dagoena, eta hori da Gernikan San Isidro Kooperatiba, baserritarren kooperatiba hori, eta hantxe, edonor joan daiteke, noski, badago horrelako modulo bat, inguruko hegaztiena. Urdaibai Bercenterreko modulo bat, eta hantxe dauzkie, hantxe daukiez, bueno, guk saltzen duguzan janleku edo komedero guztiek, janari klase guztiek, bai, kakahueteak, pipak, gantz bolak, danetarikoak. Beraz, hantxe daukazu aukera, nahi baldin baduzue, astelehenetik larunbatera, hortxe goizeko, ez dakit, zortzi t'erdietatik edo, arratsaldeko 3etara zabalik daukozue, baina claro, garai honetan, ba, ez dakit, ba, Gernikatik kanpora bizi zarienok, joateko aukera dagon. Hemen beitu. Mokozabalak. Eta ikusten dugu uretariko bat, hemen erdi erdian dagoen hau, honek eraztuna dekola. Beitu, fijatu, A ber, lertxuntxoak burua kentzen daben, da beitu, ikusten duzu zelan dekoan hemen, eraztun bat. Baina, buf, distantzia honetara ezinezkoa. Lehengo egunen ere irakurri gendu zen, eta ondinok ez dakigu euren berririk. Ah, eta komentatu behar dutzuedana, ze bestean ahaztuko zait. Gaur, ba, eraztunketa estazioan sorpresatxo bat ere bai izan dugu. Normalean guk harrapatzen dugu hegaztiak, eta hegazti horiek, ba, gure eraztunak izaten da, ez, ba, gu jarritakoak, arantzadikoak. Baina gaur, agertu ziaku, a ber, a ber, aurkitzen dudan, agertu jaku leskari bat, hemen, ontxe erakutsiko dudan txori hau, a ber, a ber, hortxe, ikusten duzue, leskari bat, Afrikatik etorri barri, gure inguruan gelditzen direnak pe bai abi egiten, baina iparreruntz ere joaten diranak. Eta zelako eraztun neukan? Erakutsiko dutzuet eraztuna. Eraztun txikitxo bat, baita be. Hemen ikusten duzu, Hankatxua, eta hemen tartxoan eraztuna. Eta fijatzen bazarete ze jartzen duen, zuek sinistu, Ez du jartzen Aranzadi San Sebastian, gurea jartzen duena. Jartzen duena da Arnhem VT Holland. Holandan eraztundutako leskari bat agertu jaku gaur hemen Urdaibain jarraipena egiteko. Beraz, guk orain hartu beharko dugu eta tramitatu eraztun hau, eraztun benetan txikitxoa, baina hortxe jartzen du datu guztiak, ikusi dituzue zenbakiak Arnhem, Holland, hortxe jartzen duena. Beraz, gure beste lan bat egitekoa. Eta bai, hemen egia esango dizuet, bai, infiltratu bat dago. Betxu, zein da infiltratua? Bi dagoz infiltratuta, Arnhem, Netherland, bai. Holandako leskaritxo bat, oraindik bide, ondino gelditzen jakoz kilometro batzuk ailegatzeko. Eta hemen erdi-erdian infiltratua. Fijatu danak mokozabalak, horrelakin mokoekin, baina hemen erdian dagoenak, a ber, mokoa erakusten deuskun. Lertxuntxo txikia da, Bai, hortxe ikusten zaio mokoa, zorrotza. Lertxuntxo txikia moko zabalen artean, baina bi dagoz, bat hemen, erdi erdien, eta bestea ezkerretara hementxe lo pelotatxo bat egin da, hementxe. Ta nola harrapatzen dugu zen horrek hegazti txikia galdetzen deuskuez. Horretarako dekoguz gure eraztunketa estazioak eta horretan sare batzuk. A ber, horretarako baimenak dekoguz, ez, pentsau edonek egin ahal daben gauza dala. Guk horretarako formazio bat jarraitu behar izan dugu, baimenak eskatu, bai proiektuak, martxan jarraipenerako eskatu gure eraztunketa bulegoan, Aranzadi Zientzia Elkartean, handik onartuak izan, eta gero ostera administrazioan, gure kasuan Bizkaian, Bizkaiko Foru Aldunditik, berak dauka konpetentzia, faunan, eta beraiek eman behar digute baimena eraztundu ahal izateko. Eta horretatik ostean, ja guk ahal ditugu gure estazioak zabaldu, horretan sare batzuk jartzen ditugu, ia ikusi ere ez diren egiten sareak, eta hegaztiak hegaz dabiltzanean, hortxe sareetan katiatuta gelditzen dira, ez dabe minik hartzen, eta handik ataratzen duguz, kontuz, kontuz, eraztuna jarri, edo ikusi eraztuna daukien, identifikatu, neurriak hartu, hainbeste eta hainbeste datu hartzen duguz, bai. Eta beitu ze polito, hemen, mokozabalen artean, lertxuntxo txiki polita. Bek plane eta Martinet Blanc, katalanez, espatulas eta garzeta komun. Mokozabalak eta lertxuntxo txikia. Cullereiros eta garza branca. Eta normalean beraien artean horrela hegaztia dauden lekuetan onartzen dira, Onartzen dira beraien artean, espezie desberdinetako hegaztiak hemen mokozabalak eta lertxuntxoak. Gaur goizean egon dira mokozabalak eta lertxuntxo itzainak, baita ere lertxun euskara bat egon da euren artean. Beti infiltratua batzutan, eta ahatia pe bai. Gainera batzutan gertatzen dana da, hegaztiek beste txori batzuk daudela ikusten baldin badute, txak, bertara joaten dira. Baina hori guri ere gertatzen zaigu, ezta? Gainera badago gazteleraz holan ez, holako esaera bat edo, gainera Vicente esan behar dut. Aupa Vicente, ¿dónde va la gente? ¿Dónde va Vicente, no? Ba, azkenean jendeak jendea erakartzen du eta hegaztiek hegaztiak erakartzen dituzte. Hegazti asko dagoen lekuan seinale ona, lasaitasuna dagoela edo jatekoa dagoela edo zerbait ematen dutela behintzat. Eta jendea dagoen lekuan ere, holako jende, bueno, ez beti, baina jende asko ikusten da lekuan, seinale ona. Zerbait dagoen, seinale. Ah, bai, eta Ualin liburuetan moduen, Ualin liburuak hemen dekoguz pilo bat. Badagoz holan, irudi batzuk, kamuflajean maixua diran hegaztiekin, eta egunen batean egingo dutzuet, erakutsi. Zelako kamuflajean zelakoa diran hegaztiak. Ze non dago Uali? Ba, hori erreza da beste hegazti batzuekin konparatuz. Beitu, adibidez, hemen erakutsiko dutzuet eta argazki bat. Ia ze hegazti ikusten duzuen hor. Kamuflatuta dago, Tik tak, tik tak, tik tak, tik tak. Baina berari buruz ere hitz egiten egon gara. Non dago Uali? Txan, txan. Tik tak, tik tak, tik tak. Venga, beste pista bat emango zuet, beste bat erakutsiko zuet, a ber. Venga, hemen bai ikusten da, Hortxe. Tik tak, tik tak, tik tak. Non dago Uali? Edo non dago hegaztia, edo zein da hegaztia? Inork ez duzue ikusten ezer? Hemen hegazti bat dago eta handia, eh? Fuh. Ia metrokoa. Zezen txoria, ona. Oso ona, Javi. Hemen zezen txoria. Ikusten dana. Leskartian. Ba, baina hau errez jarri dotzuet, eh? Ze, gero mugitzen danean eta ia ikustezina bihurtzen da, baina hortxe bien bitartean hortxe ikusten da, ezta? Gu batzutan egiten ditugu horrelako jolas batzuk argazki bat atera eta hortxe saiatzen gara a ber jenteak aurkitzen dituen hegaztiak, ezta? Jolasak azken finean. Bai, zezen txoria. Eta bueno, aspaldi, bueno, lehengo egunean jarri nuen, baina hemen zezen txoriaren ze badakit gustatzen zaizuela bere entzutea, doinuak. Eta hementxe, ui, barkatu. Hortxe, zezen txoriaren orroa, eta hemen kamuflaje horrekin. A ber, beste argazki topatzen dudan, ze benetan badauzkagu batzuk, uf, ikusteko eta gatxak diranak, eh? A ber, saiatuko naiz beste batekin, txan, txan, txan. Ze hemen, erdi-erdian ikusi dugu hainbat hegazti, eta ematen du danak moko zabalak direla, baina ez, hortxe dago bat, bi daude infiltratuak, baina hortxe erdi-erdian, bai, mamua moduan. Erdi-erdian lertxuntxo txikia. Ah, bueno, erreza izan da, erreza. A ber, beste bat aurkitzen dudan. A ber. C, G. Ze batzutan egoten dira, baina oin ez dauzkat hemen, ke ba. Gordetzen ditugu batzutan, holan errezenak direnak ikusteko eta. A ber. Ez, ez, ez. Baina, eska, beitu, aurkituko dizkizuet, ze batzutan ipintzen ditugu hor Facebookean eta jendeak, a ber, zenbat hegazti ikusten dituen eta identifikatzeko. Eta oso zaila izaten da batzutan. Baina ez, orain dauzkadanak danak oso ondo ikusten dira. Txislaporra. Ze pena. Hemen erakutsiko dutzuet, baina hemen erraz ikusiko duzue. Hortxe dagoen hegazti bat. Baina kamuflaje itzelagaz ere, eh? Miura bat. Hortxe ikusten dituzue. Argazki honetan hiru txori daude. Gutxienez. Ikusten dituzu, ez da? Ez duzu ez ikusten? Ez, hegabera ez, hor egon dana izan da zezen txoria, habe, toro, baina hemen dagoena ez, eh? Hemen daude hiru istingor, hiru mingor, gaur ez ditugu ikusi. Gaur saiatuko naiz aber ikusten ditudan, baina hemen ikusten duzue bat hemen eskina honetan, istingor bat aurrez, beste bat hementxe erdi ezkutuan, oso argazki politian, hortxe. Eta hemen, erdian, atzez, beste bat. Hirugarrena. Gallinago, oso ondo, istingorra, agachadiza. Ba, badauzkagu horrelako argazki batzuk, eta ha, jarriko dizkizuet, eh? Hiru dagoz hemen. Bi alboetan, eta bat erdian. Hemen, ezkerrian bat. Eskuman beste bat. Hemen, palo Algaz jositako palo honen ondoan, eta noski, hemen erdian beste bat, baina hatzez. Ez duzula ikusi, ba, ontxe jarriko dutzuet, a ber. Venga, eta oraingoan jarriko dutzuet be bai kanpoan ere, Hori, bista landu behar da, bista, bista. A ber, botaurus, botaurus, hemen. A ber. Lehen erakutsi dizuet holako bat. Hementxe dago, hor erdian, hemen begia ikusten jako. Zezentxoria, a toro. Hombre, beste argazkian egian gitxi hau, ze buelta ematen du. Baina hemen hobetotxo, hortxe, Leskartian. Baina gero, benetan, kanpoan ageri danean, hortxe, hegazti polita hau. Oso hegazti polita, lertxunen familiakoa, eta ikusi duzu zelako doinua, neguan etorri behar zarete danok ikustera. Ze oso, oso, oso errez ikusten da, bueno, komila artean, Gero bastak etortzen zareten da ez dituzuen, ez duzuen ikusten, eta dios. Baina hau bai dala kamuflajeko maisua, eta hortxe ikusten da batzutan leskartian, baina uff. Bai, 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 ezkerrean ikusi duzuena jarriko tzuedaz, Horrelako batzutan ja jakinda non dagoen errezago ikusten da. Beste batzutan ez hainbeste, Ba, eta beste batzutan hortxe kanpoan ageri-agerian agertzen denean eta beitu ez zelako hegazti elegantea dan zezentxoria, Politxe benetan, lumaje edarragaz, kamuflajez betetakoa. Hemen, nagia kentzen. Eta hementxe ibiltzen da, neguan zehar, aingirak, arraintxuak, igelak eta halakoa jaten. Oso hegazti polita. Zezentxoria. Gure artean neguan bakarrik ikusten dugun hegaztia. Eta normalean beitu, horrelako lehoian pare ipintzen da batzutan, eguzki hartzeko eta lehortzeko eta luma guztiak arrotzen dira, ez da? Arrotzen dituena. Oin entzuten dan kantua, esango nuke, zozoak diala eta erreka txindorrak. Hori entzuten dana fondoan zozoa, esango neuke. Gaur beitu, gaur gainera posible izan dugu zezentxoria ikustea, baina zezentxoria ez pentsau beti ikusten dugula holan, oilo baten antzera, batzutan ematen du oilo bat, holan lepoa gordeta daukala, baina beste batzutan, beitu, hegazean ere ikusteko aukera edukitzen dugu, Hegaz, elegantia benetan, hortxe, zezentxori polit bat. Gainera, batzutan gorrizka koloreak eta ikusten dira, beitu ze politxe, gure aurre aurretik pasatu zan zezentxori bat. Aurtengoa, Hemen ikusten duzue, handie, Metrotik gorakoa. Hortxe, guk kamuflajean maixua dan zezentxoria. Eta badago holako beste hegazti batzuk be bai. Esango dutzuet, erakutsiko dutzuedaz. Honetan egunetan, lehen goizian sata erakutsi dut. Sata ere, bueno, kamuflaje itzela daukan, hegaztia, momentutxo baten erakutsiko dutzuet. A ber, hementxe, tantxan, beitu. Hemen erakutsiko dutzuet. Hortxe, enbor batetan, eta hortxe ikusten duzue sata. Egunen batetan hitz egingo dutzuet, hegazti honeri buruz. Hortxe ematen du beste adar zati bat, edo. Guztiz marroia, baina eske hegazti hau, bueno, handie da, eh? Han ikusten duzue, gainera zelako begie daukon, gorri-gorrie, holan argiek emoten dautzonean, gabean ibiltzen dana, gazteleraz txotakabras deitzen dana. Baina gero ikusiko duzu hemen zelako tamaina daukan, eh? Beitu, hortxe, zata bikotia. Arra, hemen, hegoan marka zuri hauek daukozena, eta emea marka marroixkekin, beix kolorekoak. Hegazti benetan handiek, eh? Gabean ibiltzen diranak, batez be zitza jaten. Egia, Iñaki, onddoak baino zailagoak ikustia, baina behin ja bista egiten danean, onddoen moduan, txak, bat ikusten duzu eta gero ja bat-batien beste batzuk be bai ikusten dira. Sarritan izaten da bista egin behar izatea. Ohitzea, edo, bueno, bista heztea edo hezitzea. Betxu, zata. Eta, ba bai, ba, zezentxorie nik uste dut, tamainuz, handi, bueno, handien, nik baietz esango neuke. A ber, ez da txoritxo bat. Zezentxoriak, ba, zenbat edukiko dau, ba, a ber, bito komun, abetouro komun, zezentxoria, 80 zentimetrotarako altura izan leike, eta hegoak zabal-zabalik, puntatik puntara, metro eta 30 zentimetrotan arte. Baina, a ber, zezentxoriak, eh? Zatak ez, zatak, ba ez dakit, ba, hegoak zabal-zabalik, ba, 40, 50 zentimetro izango ditu, baina hala eta guzti be, ikusten duzu hemen neure eskuak, eta handi, eh? Eta gero, kamuflajean maisu, eh? Hemen beitu, zelan dauden, txitabi, ez dau habiarik egiten. Normalean, arrautza jartze ditu hor lurran ganean. Bai, lurran gainean, eta honek dira zataren kunak. Guztiz kamuflatuta honek ere. Ikusten duzu, eh? Hor lurreko orbelan artean eta, pf, ikusi bez. Eta bueno, eta hemen arrautza oskol zati bat da, hementxe ikusten dan, erdi erdian ikusten dana, eta hau be guztiz kamuflatuta. Hegazti asko dagoz kamuflajen maisu dianak. Badagoz, bueno, zatak mota askotakoa dagoz, eta munduan dagoz, bueno, pff, hainbat mota. Ikusiko dut, a ber, katxi laporra, a ber. Ikusiko duzue nola, a ber, lortzen dudan, zer nolako munduan zelako zatak dauden eta nola kamuflatzen diran. Ze mota askotako zatak ikusi behinkez, eta adibidez, a ber, saiatuko naz. Segundo. Ez, hemendik ez dut ikusten, katxiz la porra. Bai, ikusten dudan. Beitu, erakutsiko dizuet hor SATA bat. Hemen ikusten duzue, erdi erdian, hortxe, kamuflatuta. Baina erakutsiko dizuedaz egunotan beste argazki batzuk, eta hegazti bitxia benetan, SATarena, txikitxoak, horrek argazkien ikusten duzuenak, baina badagoz beste batzuk. Normalean gauez ibiltzen dira, zitzak eta jaten, oso kuriosoak dira. Ontxe, a ber, Jesus, ez dakit zergatik egiten didan hau. Hemen ikusten duzue beste bat, hau gaztetxo bat. Begia oso handia eta mokoan izate dituzte horrelako ile batzuk, ile batzuen antzekoa bibrisak, eta horrekin ibiltzen dira agoa zabal, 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 zabalik, eta gauen dagozan zitzak jaten. Eta batzutan izugarri izaten da nola irekitzen duten agoa ikustia, baina ez dakit ba aukerarik izango dugun hori ikusteko. Ba bai, hegazti benetan bitxia. Ui, hemen ikaratu dira hauek, ez dakit zer gertatu dan. Eta hurbilduko gara. Ai ba, beitu, beste bat etorri zaigu hona. Sataren soinua jarriko zuet, bai, egia, parkatu. A ber, ontxe jarriko dut. Ze, benetan, daukan soinua da, puf, izugarri politxe. Beitu, jarriko dut be bai bere imagina bat, bestelan ez dugu erlazionatuko. Itxaron, lehen jarri dudana. Ai, topauko pa. A ber. Jarriko dut. Beitu. Politena, politena. Ba, eskuetan dauzkadanak. Ontxe jarriko dodaz. Hortxe eta bere soinua, Hor doa. Eta beitu, nahi dut entzutea gauza berezi bat egiten duten hegazti hauek, ze gauean ibiltzen dira. Egun baten hitz egingo duzue zabal-zabal, honeri buruz, baina ontxe etorriko zaizkigu maiatzan inguruan, eta ahoarekin bakarrik ez dute ez doinu egiten. Egiten dutena da, hegoekin, izugarria da, ikustea nola egiten daben, Ez bakarrik mokoagaz, egiten dabe doinu berezi hori makina bat ematen du, horrelako, ez dakit, ba, horrelako gauza elektriko bat, trrrrrrr, dabilen hor makina bat, baina gero beste doinu bat egiten dabe hegoekin, eta hegoak elkarren artean jota, txalo moduko batzuko lan, eta egiten dabe hegoak goiko partean joten. Holan, goiko partean hegaz doazenean, goian joten. Eta hauxe da, hegoen Txaloa, beitu. Beitu zelako bitxia <clears throat> dan, barkatu, hegazti hau, eh? Ez dago emoten txoria danik, ez? Eta azkenengoa gainera ematen dau, beldurra eta dana emoten dau. Batzutan gainera, bueno, hemen ikusten duzuen argazkietan, mokoa zabaltzen dabena, naua zabaltzen dabenean, benetan ikaratzeko modukoa da, ze horrelako aho handi bat ikusten jako, baina handia benetan, eta azkenan aho hori zabaltzen dabenean, egiten daben doinua, ez da hori entzun dugun, hori tirrrr, ez, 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 da, horrelako doinu tetriko bat egiten dabena, igela modukoa holakoa, entzun. Horrelako doinu egiten du ikaratzeko. Norbaitek, arrisku bat edo ikusten badu, ahoa zabaltzen du pilo bat eta horrelako doinua egiten du, bai? Oso hegazti bitxia. Eta ontxe ailegatuko da Euskal Herrira, behintzat, inguru honetara, maiatzaren lehenengo astean, hortxe bueltan ibiltzen da, Apirilaren bukaeran igual be bai entzuteko aukera, baina beti iluntzean, Iluntzean edo egunsentian, eguzkia atera aurretik, ze gaueko hegaztia da. Egunean zehar, ezkutuan, edo behian ganean, sarritan ikusten da errepide gainean, etzanda, gauean, egunean zehar berotu dan asfalto hori, eguzkiarekin, hortxe igortzen duen beroa aprobetxatzen. Zata txotakabras, oso izena ere nahiko berezia daukan hegaztia, txotakabras. Eta lehen pentsatzen zuten nola, sartzen zala ikuiluetan eta ehuntzeri eta ardieri, esnea erroetatik hartzen txupatu egiten zela. Engainapastors. Engainapastors, katalanez, eta abenoiteira. Abenoiteira galegoz, eta ingelesez Nightjar. Bai, aixente ganera bidali du goizian satanen doinua, bai. Hala eta guztiz be, benetan, esaten deutsuet, sartu zaitezte, badago, web atari bat, Xenocanto deitzen dana. Ipini dizuet hor, ez dut ipini zein da, baina bueno, Xenocanto. Eta hor agertzen dira, zuen nahi dituzuen, bueno, dan danak. Hegazti guztien doinuak. Eta bueno, nik, irudi hauekin, Mokozabalen irudi polita hauekin, nik bihar arte esango deutsuet. Bai, soinuteka polita, Xenocanto. Zuez jarri hor hau. Interneten da hortxe edukiko duzuez hegazti guztien soinuak eta buf, ehundaka eta ehundaka eta ehundaka soinu. Hegaztien soinuteka polite, bai, benetan, benetan. Eta beraz, nik bihar arte esango deutsuet, arratsalde on bat pasa dizuela eta disfruta dizuela gaurko arratsaldeaz da, eta que gaudiu d'aquesta tarda de primavera tots vosaltres, eta fins demà, ata mañá, bihar arte, dan hori.